De Broglie-ren postulatuen ondorioz, bueno, badakigu partikulak uhin izaera bat dutela eta hauekin lotuta dugula uhin funtzio bat, psi letrarekin izendatzen duguna. Oso ondo. Baina uhinak eta uhin funtzio hau ere, ba, uhin ekuazioren bat bete beharko du. Orduan, zein da uhin funtzio honek betetzen duen uhinen ekuazioa? Ba, honek betetzen duen uhinen ekuazioa Schrödingeren ekuazioa deitzen da. Schrödingerek garatu zuen, itu mira, 1925ean, justu urte bat geroago, bere de Broglie bere postulatua proposatuta urte bat geroago ja atera zuen uhin funtzionek betetzen zuen ekuazio hori. Bueno, baina, claro, uhin funtzio honen ekuazioa garatzeko Schrödinger ezin zen oinarritu beste aurreko beste teoria batean, hau da bat diferentea zalako nolabait, ez? Eta horretarako erabili zituen berak argumentu intuitiboak nolabait. Eta zein zen erabitako argumentu intuituboen jatorria? Da argiaren izaera. Erabili zuen nola argiak, argiarekin lotutako eremu elektrikoa eta fotoien arteko lotura, eta argiarekin eta beste materia uinekin dagoen paralelismoa erabiltzuen uinen ekuazioa, Schrödingeren ekuazio hori ateratzeko. Bueno, lehenengo eta behin azter dezagun argiaren kasuan duguna, argiaren kasuan eremu elektrikoak betetzen du eremu elektrikoarekin lotutako uin ekuazioa, dimitsu bakar batean jarriko dugu, batez ere gauzak errazagoak egiteko, baina hiru dimitsuetan zabaltzea gauza erraza dugu. Oda, eremu elektrikoa dimentsio bakar batean zabaltzen betetzen duen ekuazioa ondorengoa du. Eremu elektrikoaren x-eiko bigarren derivatua minus bat zati zekarratu, bueno, baldin eta, hau da, eremu elektrikoaren ekuazioa, baldin eta eremu elektrikoa utxean badugu, hori da interesatzen zaiguna orain. Bueno, hause dugu, uine ekuazioa, ze dugu, zer esanik ez, argiaren abiadura. Baldin eta uina utxean badugu, eta daukagun uinaren uin luzera eta maiztasuna zehaztua zehatza badugu, honek betetzen duen emaitzak, onartzen dituen emaitzak uin lauak ditugu, eta uin lauak hauek dira ikx minus omega t. Hori bai, omega eta k horiek uin zenbaki eta maiztasunak ez dira independenteak. Uin zenbaki eta maiztasun arteko erlazioak uinen ekuazioa markatzen du, hori dispertsio erlazioa deitzen dana. Eta hori zein den ateratzeko, egin behar duguna da, uin lauan, daukagun uinen ekuazioan ordezkatu. Bueno, hori egingo dugu. X-eko bigarren derivatu egin behar dugu, eta hori iterakoan, gertzen zaiguna da, i biderka berbi, eta berriro uin laua. Beraz, i biderka berbi egiterakoan, minus k karratu bider uin laua. Eber, ik x minus omega t. Minus basati. Zekarratu, orain terekiko bigarren derivatua, hori iterakoan minus i omega karratu. Hori da, minus omega karratu, berriro bider uin laua. Bueno, hau segiterakoan, argi ikusten da, uin lauen ekarpena simplifikatzen dela, eta hemen txekaratzen zaigun erlazioa, ondorengoa dela, k karratu dela berdin, omega karratu zati z karratu, edo bestera batean jarri eta dugu omega, ze omega eta k positiboak izan berri delako, k uin zenbakiaren modula delako, z bider k. Edo bestera batean jarri eta biak bider h barra egiten badugu, orduan emetik ateratzen dugu h barra bider omega. Einsteinen erlazioa erabilita, hau dugu energiaren berdina dugu, eta h barra bider k dugu momentua, dugu c bider p. Orduan, omega eta karen arteko erlazioa mentxe dugu, omega da c bider k, c bider k, edo bestera bat esan da, emetik atera dezakegu, honek markatzen du fotoiarekin lotutako energia eta momentuen arteko erlazioa. Beraz, uinen ekuazioa markatzen du omega eta karen arteko erlazioa, eta hause dago lotuta partikula, kasu honetan fotoiak, duen energia eta peren arteko erlazioarekin dago lotuta. Hori da argiarekin daukaguna, zer esanik ez, hause jakina dugu. Baina ze gertatzen da partikula bat dugunean.
demagun partikula askea dugula, hau da, argia ingurun utxean edatzen den bezala. Demagun askea dugula. Eta argiarekin kasuan egin dugun bezala, kasuretan suposatuko dugu partikulaekin lotutako uin funtzioa, ba, uin laba eri dagokiona izango dugula. Beraz, uin funtzioa eber ikx minus omega t dugu. Baina kasu honetan, ez dakigu, ez dugu ezagutzen zein den partikulari dagokion uin ekuazioa. Hori bai, bai ezagutzen dugu kasu honetan, fotoiarena ezagutzen dugun bezala, bai ezagutzen dugu zein den partikulazkiaren kasuan, zein den energia, partikula energia eta momentu linearen arteko erlazioa. Eta erlazio hori ondorengoa dugu. Partikula energia dugu, partikula askea bat dugu, P karratu zati bi M. Oso ondo. Odan, hemen txe erlazioak erabiltzen baditugu, odan nola baita ikusten baduzue, hemen txe goaz, hau jakinda joango gara atzerantza. Hemen txe uinen ekuazioa ezagututa, eta hemen ordezkatuz uin laua atera dugu, berreskuratu dugu nago, fotoiak duen energia eta peren arteko erlazioa. Hemen txe inguguna izan da, jakinda zein den partikula askearen kasuan energia eta peren arteko erlazioa, atzerantza joango gara horri dagokion uinen ekuazioa ateratzeko. Ikusten duzuenez partikula askeari dagokion dispertsio erlazioa, energia eta peren arteko erlazioa diferente izan da, orduan, espero dugu ere partikula horrek horri dagokion uin funtzioari dagokion uinen ekuazioa diferente izatea. Bueno, oso ondo, orduan, atzerantza joan da, Einsteinen erlazioak aplikatuta, hau da, daukagun, txabarrakaratu, daukagun omega eta karen arteko erlazioa. Orduan, ointxe egin behar duguna da, honekin lotutako uinen ekuazioa saiatu ateratzen. Ikusten duzuen ez, omega hori nondik dator? Omega hause dator, ba, uin funtzioaren terikiko derivatua egiterakoan. Kontuz, ibili behar gara, ze terikiko derivatuan minus i omega aterako dugula, beraz, minus i omega hori kontutan hartuz, h barra omega ateratzeko bider i egin behar dugu. Beraz, alde honetan, ezkerreko aldean, h barra omega ateratzeko, egin behar duguna da, i h barra uin funtzioaren terekiko derivatu partziala. Eta eskubiko aldean, mentxe dugu k karratu hori ateratzeko, egin behar duguna da, minus uin funtzioen x-eriko bigarren derivatua. Beraz, alde honetan, geratuko zaiguna, eta minus h barra karratu, zati bi m, uin funtzioaren x-eriko bigarren derivatua. Eta hau izan daiteke, proposatu dezakegun, hau izan daiteke uin funtzioak, partikula askeak betetzen duen ekuazioa. Ze ekuazio honi dagokion hemen txordezkatzen badugu uin lauaren adierazpena, bai berrezkuratzen dugula partikula askeari dagokion energia eta peren arteko erlazioa. Hori bai, ikusten duzuen ez, hemen txe daukaguna da bakari partikula askearen kasuan. Ze gertatzen da partikula askea ez bada eta beste energia potentzialen baten eraginpean badago? V energia potentzian eraginpean badago. Orduan, kasu honetan, ikusten zuen ez, hementze dagoen eskerreko aldeari dagokion ekarpen hau, energiarekin dago lotuta, beste alde honetan daukagun ekarpena energia zinetikoarekin dago lotuta, pekarratu zati bieme, eta klaro, edozein kasutan, betetzen den erlazioa, batin eta energia potentzia bat badugu, energia potentzia hori V deituko diogu, energia osoa espero dugu izatea energia zinetikoa gehi energia potentzia. Orokorrean energia potentzia bai x eta t-en funtzioan izan dezakegu. Orduan, zein da gehitu beharko diogun ekarpena adierazpen honetan, uinen ekuazioa adierazpen honetan, kontutan hartzeko partikula energia potentzian eraginpean egon daitekela? Ez Rondinkerrek ondorengo erlazioa proposatu zuen, ondorengo gehitzea proposatu zuen. Hementxe, erlazio hau zebete bartzen ez, ba, gehitzea ondorengo ekarpena. V, energia potentziala, gehi, bider barkatu, uin funtzioa. Eta hau zen, berak proposaturiko Schrödingeren ekuazioa. Hala, partikulak, M masadun partikulak, betetzen duen ekuazioak baldin eta, hori bai, energia potentzialen batean, ba, sartuta badago.
Eta pentsak nezaken, bai, baina ekuazio hauze erabiltzeko, ba, argumentu intituak erabili behar ditugu. Ez da oso arrazonamendu sendo eta serio batean ere oinarritzen. Hori nolabait bere ekuazio honen baliagarritasuna frogatzeko, Schrödingerrek froga bat egin zuen. Egin zuen, txekio bat egin zuen. Egin zuen izan zen, hidrogeno atomoan dagoen elektroiak duen elektroiari dagokion ekuazioa aztertu egin zuen. Oda, hidrogeno atomoaren kasurako aplikatu egin zuen. Hidrogeno atomoan elektroiak duen, jasatzen duen energia potentziala, ezagutzen da, ezagutzen dugu kasu honetan, eta egin zuen izan zen ekuazio hau aplikatu hidrogeno atomarako. Eta begira zer lortu zuen. Ekuazioni dagokion hidrogeno elektroiaren egoera geldikorrak, egoera geldikorri dagozkien energiak, dira Borrek ateratakoaren berdinak. Eta hori oso importantea zen, zekaro, hori berdintasun hori ateratzea ezinbestekoa da, ba batez ere, hidrogeno atomori dagokion espektroa ulertzeko. Eta horrek itzelesko konfidantza eman zion ekuazioni. Zer esanik ez guk hori aterako dugu, aplikatuko dugu ekuazio hori hidrogeno atomorako, eta bet, hori geroago izango da, ordura arte badauko oraindik bide nahiko luzea egiteko, ez? Bera, izatez hori izango da gure helburu nagusietarikoa, kalkulatzea zein den hidrogeno atomaren kasuan daukagun elektroaren energiak. Hori gerorako utziko dugu. Hori bai, lehen esan dugunez, hementxe bakarrik ikusi dugu, hau, Schrödingerren ekuazioa garatu egin dugu dimentsio bakar batean. Ze gertatzen da hiru dimentsioetan aplikatzen badugu, hiru dimentsioetara zabaltzen badugu, ekuazioa ez da gauz aldatzen, gertatzen dena da x-eko bigarren derivatua dugun bezala, beste ekarpen bat izango dugula y-eko bigarren derivatuarekin lotuta eta beste ekarpen bat z-karratuaren edo z-aren bigarren derivatuarekin lotuta eta guzti horrek ematen du laplaziarra. Izatez eremu elektrikoaren uinen ekuazioan gertatzen den bezala. Dugu, eremu elektrikoaren ekuazioan baita, laplaziarra agertzen den bezala. Bueno, beraz, hiru dimentsioetan Schrödingerren ekuazioa nola gertatzen den, ondoren hause dugu. Alde batetik, energiarekin lotutako ekarpen hause izango dugu berdin, gero daukagu energia zinetikoarekin lotutako ekarpena hiru dimentsioetan x-eko bigarren derivatuen ordez laplaziarra izango dugu, gehi, v, hau dugu, beraz, horren ospetsua izango nukeen den Schrödingerren ekuazioa.